Dardarka zeruak, kalea estatuak, dardarka epaile legedi estuak, emakumeak gaude ia lertzear garrasi batekin. Egan irtetzean, aste bakoitzeko minutu bakoitza, hildako aizparen minaren oroitza, alaba emazte ama naiz neskato ezaztu izenan. Izan zirelako grebara joaten denkidengatik, aski da oiuka plantatzeagatik, denontzat eredu zaretenengatik, mundua irautzen duzuenengatik, beldurrak usatuz kantuan jotake, bada zer eskatu aldarrikatua, zamaurratu arte bizirik ta aske behingoz jausi gadi. Patriarkatua denari zu eman apurtu zeraiki, inork begiak itxi ezkero jaiki, jadanik ezin gaitu inork gelditu bat ikutuzkero, bila ikutzen gaitu. Ni nahi zane Judit Marta talea, ni nahi Ingrid Paula Maribi Andrea, ni nahi zipoitu zenuen emaztea, ni umezurtzutzi zenuen umea, gaur egingo dizun